ere, kontutan izan behar dugu, ze egun politiaren, hemen elkarrekin gaudela, eta jakoikoari errezatuko diogu. Zuek lehenengo aldiz komunioan dut, esan genezake oso egun berezi bat bizituko dezuela. Eta gure bihotzak hortara prestatzeko hasiko gara gaurari gure pekatuen markazioa eskatu. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Haintza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean hariko gogo gizonei, hainanpieta ere zaitugulako, horazun, bedikatu bazu, gorespen zuri, hauste zagur eskerrak zuri. Jaiko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jaiko jauna, jainkoaren itos, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jaiko aitaren aitetan. Amen. Egin dezagun otoitu. Jaiko guztiena, egizu Tomas Apostolu Santuaren jaia, gozez ospatzen egunok, indar gaitzala beti haren otoizan. Eta jaun bezala, aitortu zuen zure seme Jesu Kristorekan, sinestuz izan dezagula bizia. Zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizioa gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Efesotarrei, senideo, ez erate arrotzak, ez etorkinak, santuen herriko eta jangoikoaren etxeko baizik. Apostolu eta profeten oinari gainean eraiki zaudete. Jesucristo bera giltz harri dela. Honengan eraikita bai dijoa gora etxe guztia. Eliza santu izateraino jaunarengan. Honengan aldiz erate zuek eta eraikitzen berarekin batean. Jangoikoaren bihotzeko izateraino espirituarengan. Jaunak izana. Jaunak zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa, San Juanen liburutik. Aitza zuen jauna. Tomas amabietako bat, bizkia zeritzana, ez zegoen bestekin batean Jesus etorri zenean. Beste ikasleek esan zioten, jaunak ikusi dugu. Tomasek ordea, haren eskuetan hiltze zuolak, ikusten ez baditu. Nere behatza haren hiltze zuleotan, sartzen ez batu. Eta nere eskua haren zaitzean, ez dut sinistuko. Handik 8 egunera, berriz ere barruan zeuden ikasleak, eta Tomas haiekin. Sartu zen Jesus ateak itxirik zeudela, eta haien erdian zutik honela esan zien, pakea zuekin. Gero Tomasi, ekatzu behatz hori, ona hemen nere eskuak. Ekatzu esku hori, eta zar ezazu nere zaietzean. Eta ez izan siniz gogor, sinisten dut baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna eta ene jaungoikoa.
eta Jesusek ikusi nauzulako sinistu alduzu, zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Eseri denak, eta bana gaur hemengo aldiz gaur hartu da bezu edo deituko zaituzten. Zuek hemen nago erantzun. Aitor Alkorta, Egoa Azpiroz, Eñau Irat, Eili Burga, Taiuak Kando, Iker Zestau, Emili Kobatxi, Izar Etxeberria, Ane Lazkano, Xavier Loitegi, Arai Martín, Irati Martínez, Rosa Pacheco, Markel Recondo, Iliazki Saitza, Aitor Zabalegui, Maria Zubitur, eta Oskar Zubitur. Osoki esek, zaitezte denak, lasai, eta orain hitz pare bat, nik esango erazkizuet, eta gero berrelu zen, zurekin ere egon da, seminarista bezala, urtetan, eta orain diakono bat, eta berak ere hitz pare bat esango dizkizuen. Orduan aurreneko gauza zorionak guztioi, oso seinalatua da, aurten urte berezia izan da, pixka komplikatu dira, baina jainkoari eskerrak kaiatu da eguna. Eta gaurkoan, lehenengo aldiz, Jesus hartuko duzue zuen bihotzean. Orduan, hola gero, Pedro Lusek, zein modutik bakarra, hiru gauz esango dizkizue. Lehenengoa, gaur alakatu da, Santo Tomas eguna dugu. Bakizuen, nola egiten da Donosti, abendun festa politien, Santo Tomasena da pasarrik arrezbatzen da, eta eskulego, Ni Donostia arreztak guretzago, nintien bat hoxe dugu. Baina, azkeneko reforma liturgikoan, egun aldatu zen eta gaur ari ospatzen. Eta Tomas zan, Jesusen 12 apostoluetako bat ikasi dutuzuen. Hora zituen 12 apostolu, 12 ikasle, Pedro, eta Juan, eta Andres, eta Bartolomé, eta horietako bat zan Tomas. Eta Tomasek, Jesus piztu ondoren, beste agertu zitzaien baten bera etzen duen. Eta besteek esan zioten ikusi dugu Jesus bizirik, eta etzien sinistu beste lagunen. Berak, alako kolpe handia dugu, Jesus entzutenean, eta horrekin egiten. Eta gero Jesus agertu zitzaien berari. Berak bere lagunen esan zunik, bere eskua bere zuruetan sartuote, bere saiotzeko zuruan, eta bere hiltze zuruetan eta sartuote ez den sinistiko. Eta Jesusek esan zion, ekartzazu, esku hori egia hemen, bere hiltzean zuruan, eta orduntxe sinistu zuen Tomasek. Eta gero bere bizi guztian Jesusen ariskide izan duzen, eta bere behartena eraman zuen toki guztietan. Bigarren gauza, esan egin zuena, oso importantea da gure bizitzan ohartzea, orain bizitzen ari zeretan, gero bizitza zuentzako oraindik astirogo bezala dikoa. Oso gazteak zerate eta zuentzako kurtso bat ikaragabe luzea. Aurten hirugarren mailan, eta orain bakazioak luzeak eta dator, baina gero eta azkarrago dikoa. Bizitza. Orduan, ohartzerako zerate edo konfirmazioan edo zuen ezkontzan edo auskaran, azkartikoa bizitza, eta oso importantea da abiadura handiko tren bat bezala. Hola xerikoa bizitzan, zuganizko abiadura. Eta oso importantea da tarteka gelditzea bezala. Pentsatzea bezala. Momentu berezi batzuk bihotzean gordetzea bezala. Eta horietako bat da gaurko. Akoratzen zaitez zero, kakotxatu duzuen, gaurko egun honek ze balio handia duten eta ze sentitzen ari zeratean. Barruan daukezuen poza, daukezuen ilusioa,
daukezuen fedea, daukezuen Jesusen amistadea, horiek denak ez aztu sekula. Berren urtetan bizitzen bazean ere ez aztu gaurko egun. Euki bihotzea eta zuen gaurko sentimendu horiek. Eta hiruaren esotari bukatuko den honekin, da oso importantea dela pentsatzea komunioak helmuga bat da, aiatu zerate gaurkoan, pauso importante bat egitera zuen kristau bizitza, baina ez da erabateko helmuga, abia puntua ere bada. Hemendik aurrera, zuen Jesusekin ez duen amistadea beste maila batera pasatzen da, baina berdin landu behar ez du, oso importantea da. Errezatzea, elizera etortzea, hemendik aurrera Jesus bihotzean hartzen dezuen bakoitzean, ikasi dugu bezala, berari errezatzea, eskerrak emanez, bakazu eskatuz, gauza onak eskatuz, hori kontutan eduki eta etorri, errezatu, Jesusen zuena adiskidearekin tratua eduki ezazu. Eta ben, Pedro Luisiren, esango dizkizuen. Bueno, me imagino que a muchos de vosotros, los que vais a la final de hoy, hacéis deportes, pero también tenéis la suerte de vivir en un entorno en el que está el campo y el monte muy cerca. Y cuando uno ve el monte y el campo y se fija en las estrellas, en el sol, pues no hace más que pensar y decir, bueno, y todo esto, pero ¿quién lo habrá hecho? Porque está muy bonito ver los pájaros estos días, ver los niños, las crías. Todo esto tiene que ser algo muy bonito. ¿Y quién lo habrá hecho? Pues bueno, no tenemos más que mirar al cielo y decir, Dios es el que ha hecho todo esto. Y es el que nos ha regalado todo este ambiente, todos estos árboles, todos estos animales para que nosotros disfrutemos solamente con la vista. Y no solo es eso, porque Dios nos quiere tanto, que además que vino a la tierra hace 2000 años y no conforme solo con eso, porque Jesús se entregó por nosotros en la cruz, sino que quiso quedarse en esa forma de pan chiquitita que luego vais a comulgar, porque eso que comulgamos es Jesús mismo y quiso quedarse para que así nosotros siempre le tengamos presente día a día y sepamos que Él está con nosotros todos los días. Por eso que cuando vosotros comulgáis y lo recibáis, pues que sepáis que en vuestras manos y en vuestro corazón tenéis al mismo Dios. Y no se os olvide pues, decirle, después de comulgar, esquiate casto jauna, esquiate casto jauna y esquiate casto jauna. Eta orain eskariak egiten dituzu.
segin bezala binaka, etorriko zerate, aurren Aitor eta Iker, eta danak aldanak.
Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik, zure semeen egiluza eta biztuera gogoratuz, biztiaren eta salamenaren kabiza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu behituzulako, eta balik eskatzen zugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behintzala. Gogoan izan jaukra mundu guztiak zabadurik dagoen zure izan, eramaztu maitasun osara Francisco Beita Santuarekin, Francisco gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jaukra, izteko itxaropenean partikan gure senideak eta egindako guztiak, ezki zuen familietako ditakoak, aritzaz zure aurregiak eraketan. Errutizak ezkiguaren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, jangoikoaren amamantxakoak suarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizarki guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure sene ditatez. Eskurik, maiz gabe, maiz dien pakea ezan. Jangoikoaren ditotzat, zut egiten dezu mundu gometatua, erruti jauna. Jangoikoaren ditotzat, zut egiten dezu mundu gometatua, erruti jauna. Jangoikoaren ditotzat, zut egiten dezu mundu gometatua, emailez.
Jesusa, onan munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren mailatuak, jauna izan zion etxera sartzeko.
Hoi jaiko, zure seme bakarraren gorputza hartu dugu egiaz sakramentu honetan. Egizu arren, Tomas apostoluarekin batean, fedez gure jaun eta jaiko aitortu eguna, aitor dezagula gure egitez eta bizitzaz ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, pastorionak, gazte, eta orkoan, lehenengo aldiz, Jesusen gorputza hartu dezuelako, lehenko larun baten ere aimarra hartuzu, etelun, jako aldi osoan hartu dezuen, segi Jesusen ariskide beti izan. Zorionak, muchas felicidades también, todas las familias, todos los que habéis venido a acompañar, eta que paséis todos muy buen día. Egun onak pasatu denok. Orain, dedikazio eman horretik, denok bateran, bertsoa kantatuko zuen. Karturatu igualetan. Eratu gozazio osoa, orain dedikazio emango duzuen jauna zuekin zuten. Bere eta zaitzatela jainako guztiakunak gaitak eta seminak eta espiritu santuak zoazten jaunaren batean. Zoazte jaunaren batean, Eseri.